Bueno, gure ideiaren historia azkenean, hemen Euskal Herrian, ba, injektore eta automozio inguruaren enpresa asko daude. Injektoreak, beren moldeak egiteko behar dituztenak dira prozesu luze batzuk, hainbat proba eta proba guzti horietan, ba, hainbat plastiko tekniko kalitate honezkoa gainera desegin egiten da. Zabor moduan ikusten dute, baina guretzako ez da zaborra. Zergatik ez da zaborra, ba, esan dugunez plastiko kalitate honezkoa da eta badaude, bueno, erabiltzeko beste era batzu. Nolabait plastikozko hondakinak hartu eta berriro ere merkatura sartu ahal izateko. Negozio proposamen honekin irabazi zuen iaz Birtzi Plastik proiektuak Provider enpresa ideia lehiaketaren lehen edizioa. Beste irabazele bat ere izan zen, Beitxu, errealitate virtualaren inguruko proposamen batekin. Aurrerago ezagutuko dugu. Provider zer den, bere helburuak zeintzuk diren eta nola funtzionatzen duen jakiteko, kontatu dezagun historia hasieratik. A ver, chicos, ¿cómo lleváis esos pomos? Saioan askotan erakutsi izan ditugu teknikak lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroak ekintzailetzaren arloan bultzatzen dituen ekimenak. Ezagunena, urrats bat izenekoa da, ikaslei eta ikasle hoiei enpresak sortzen laguntzeko programa bat. Duela bi urte, helburu bera zuen bidelagun bat aurkitu zuen teknikak, Bizkaiko Foru Aldundia. Beaz agentzia publikoaren egitekoa, enpresei eta ekintzailei laguntzea da. Hala, elkarlanak Provider ekarri zuen. Ikusi genduena da, enpresa berritzaileen sustapenean era pasiboan egon beharrean, era aktiboan lan egin behar genuela. Eta teknikarekin batera, lanbide heziketa zentruetan landu egin behar genuela nola baiteko enpresa sorkuntza eta gure aldetik aholkularitza emon, ba, bueno, proiektu berritzaileak identifikatzen genuen bakoitzean, eta hola jaio zen Provider. Nola funtzionatzen duen ezagutzeko Bilboko Emilio Campuzano ikastetxera etorri gara. Droneei buruzko lansaio bat egiten ari dira ikasleentzat. Gailu hegalari hauen teknologia eta batez ere erabilera eta aukerak azaldu nahi dizkiete. Provider programaren lehen fasea eta oinarria dira horrelako sentsibilizazio jardunaldiak. Provider programak bi fase ditu. Lehenengo fasean ikasleek sentsibilizazio teknologikoa jasotzen dituzte. Horretarako disruptibo handien teknologietaz mintzatuko gara, hala nola dronen teknologiaz, ziberseguritateaz, big datataz, teknologia aditibo desberdinetaz, realidade virtualetaz. Hau da, momentu honetan, merkatuan, etorkizunean, espero ditugun teknologia horietaz sentsibilizazio jardunaldiak egingo ditugu. Tendríamos que cambiar, desmontar el chasis en cambio. Ondo pentsatuta, inspirazio jardunaldiak ere badira lansaioak. Ideiak, enpresa bihurtu dituzten ekintzaileen esperientziak jasotzen dituzte ikasleek. Bide hori egitea posible dela ikusi eta ikasten dute. Bidea, malkartsua izan arren. Beitxukoek ederki dakite hori. Birtzi Plastikekin batera, eurak izan ziren iazko Providerren irabazleak. Batez ere erabiltzen ditu errealitate virtualeko betaurrekoak. Egiten duguna da edukiak garatu, bai eraikuntza munduan, formakuntzan, edo zertarako. Oso denbora zailak izan dira, eta momentu horietan batez ere aurrera bota behar da. Guretzat Provider txapelketa irebaztea izan da gure konstantziari, gure ekimenari emondako saria. Provider hitzak ingelesez hornitzaile esan nahi du. Horrek programa hau beste antzeko batzuetatik bereizten du.
Izan ere, helburua ez da bakarrik enpresak sortzea. Ideia da, etorkizuneko industria hornituko duen enpresa sare bat sustatzea hemen bertan. Bai, industria 4.0 zari gara. Negozio eredu berritzaile horrek behar berriak izango ditu eta erantzun egin bertzaile eskakizun horiei. Bertatik bertara bada hobeto. Sentsibilizazio teknologikoak ondo bidean enpresa ideiak ekarriko ditu. Probaiderren bigarren fasea hasten da hemen, ideiak definitzeko eta lantzeko fasea. Bigarren fasean berriz, ikaslegoak gure lanbideziketako ikasleak behaien proposamenak agertu ditzazkete. Hala nola, behazekin batera, behaien proposamenak landu, eta teknika bitartez eta lanbideziketako dinamizatzaileen bitartez aholkularitza jasoaz behaien proiektua definitzeko aukera izaten dute. Ikasleek ikusi behar dute ze aukerak dauden eta bai, saiatzen gara bai, ikustarazten ez bakarrik teknologiaren arloa, baizik eta izan dezaten ikuspegi bat orokorra industriaren munduan zelan aplikatu teknologia berri horiek. Ikasgelako lanketaren ondoren etorriko dira hurrengo faseak. Finalistak aukeratzea lehenik eta gero haien artean irabazleak hautatzea. Bi ideiarik onenek, 1.000 euroko sariez gain, 6 hilabeteko aholkularitza jasoko dute, eta proiektuak garatzeko bulegoa izango dute, Derioko Big Bizkaia enpresa aztegian. Sari potoloena, ez da hori ala ere. Ekintzailetzaren hasia, ereinda dago jada ikasle bakoitzean. Zeharkako gaitasuna diren hoien lanketa garatzen ari gara azken urteotan eta ekintzailetza zeharkako gaitasun horren barrunen sartuko litzateke. Garatu daitekeen kompetentzi bat ere bada. Ni ama naiz bai. Eta ikusten dutena da ikasle bati, pertsona bati etorkizuneko bidea erakutsi egin behar saiola. Eta gero berak aukeratuko du zein bide jarraitu. Baina momentuz gure betearra da erakustea aukerak, aukera ezberdinak. Beraiek azter dezaten, kapaz badira bide horiek gero eta jarraitzeko. Eta probaiderren helburua hori dabe bai. Birziplastik ari da aur txikien konparazioa erabiliz, zutitu eta bakarrik ibiltzeko lehen urratsak ematen. Hilean, 20 tona plastiko tratatzen dituzte oraintxe bertan. Birziklatzen duten plastikorik gehiena, plastiko beltza izenekoa da, eta arazo baten du. Plastikoa sailkatzen duten ikusmen artifizialeko makinek ez dute ikusten. Horregatik, makinak haien beharretara egokitzen ari dira orain birziplastikekoak, ikusmen artifizialari adimen artifiziala gehituz. Teknologia hori puntuan jartzen dutenean, 20 tona plastiko sailkatu eta tratatuko dituzte, baina egunean. Lanik ez zaie faltako beraz. Lan asko dago, denon artean ilusioz, pauso txikiak ematen ari gara, aurrera goaz, dena ondo dator eta gogoz.